denade Aikabatasirik eikiadio Zeroin onden iradi Ainausia egia da Mutiltxo hau unatu da Aika mutil jeikiadi Zeroin onden miradi Aika mutil Gu bereziki laboaren ahotsa hartu nahi izan dugu eta eskaini nahi izan dugu. Eta orduan ahots hori modu desberdinetan sartu dugu eta eskaintzen dugu. Alde batetik iPad batzuetan, horatzean dauden iPad horietan, laboaren zera asko daude, bideo asko daude. Zenbait dira dokumentalak, beste zenbait dira bere garaian grabatutako zuzeneko aktuazioak, beste zenbait dira Laboa katedrak berak sortu dituen 3 bideo animazio sinkronizatuarekin. Ahots jolas asko egin ditugu. Batez ere hartu ditugu nolabait musika esperimentala, berak egin zituen esperimento fonologiko horietatik pasarte txiki batzuk, eta horiekin joku aleatorio bat sortu dugu. Orduan pasarte txiki-txikia dira, eta teklado horretan, tekla bakoitzean biltzen da soinu bat eta irudi bat. Orduan jendeak besterik gabe horiek erabilita laboaren ahotsa entzungo du. Euskal Herriko Unibertsitateak sortu zuen katedra bat, estetika katedra bat, Mikel Laboaren izenean. Eta abiapuntu gisa, zera egin zen. Alde batetik jardunaldi batzuk, musika, estetika, batez ere Mikel Laboaren inguruan, baino ez ikuspegi nostalgiko bat eskainiz, baizik eta ondorengo bideak planteatu nahian edo. Orduan, jardunaldi horiekin batera, erakusketa antolatu genuen, liburu batzuk argitaratu, erakusketak oso harrera ona. Izan dugun leku guztietan, jendea oso gustora geratu da eta oso gustora. Egia esan oso gauza xumea da, ez dauka apenas ezerrez, diskoa zalak, ikusteko ez dago apenas ezer. Zera guztia bere soiltasun horretan, Mikel Laboaren ahotsa entzuten. Nik entzumena azpimarratuko nuke. Denbora bat ematea besterik gabe iPaden aurrean kaskoak jarri eta entzuten. Hori nire ustez plazer bat da. Eta gu batez ere plazer hori eskaini nahi izan dugu. Beste horrekin, musika jostailu honekin, jolas bat planteatzen dugu. Laboari gustatzen zitzaizkion jolas horiek eta humore puntua eta hortaz elikatu dugu zera gure jostailua gizunik. Eta iruditzen zait olako gauzak erabili egin behar ditugula etengabe. Kasu honetan Laboa dugu, baina Laboa bezala beste artista batzuk ere badaude, eta guk ezin dugu pasatzen utzi, gure herrian hainbesteinoko eskaintza egin duten pertsonaien lana eta figura. Eikiadi argia den